Bueno, batez ere, ikuste ditut 16 urtekin oraindik agitgaldo daudela erabakitzeko beraien etorkizunean zer egin, eta bai honitze bakitela zientzia arlotik joan nahi dutela, baina ez dakite ingenieritza bakoitzan zer lantzen den. Eta iruditzen zaitolako egun batek eskaintzen aldiela pixka eta aukera hori ikusteko ingenieritza bakoitzeko proiektu desberdin bat, eta pixkat zerk erakartzen aldien ikusteko aukera hori. Bueno, oso interesgarria izan da, Mondragon Unibertsitateko ikasleen aurrean hitzaldi hau ematea. Bizipen pertsonalak kontatu ditut, normalen ere bakarrizketetan egiten duen bezala, eta esperantzarekin mesutxoren bat iritsiko zala gazte hauei. Aparretan bizi proiektu orkestea etorri naz. Proiektu sortu zen boindala 5 urteekin eban istripu baten ostien, eta beraren ostien neure egunerokotasunin eukiodan zailtasun horrei eta aurreiteko eukiodan jarrera positibo horreien ingurun nahi izen dute berbain, eta erakutzi zailtasunen aurrin zelan jarrera horrekin gauzak erratza egiten dien, eta apurtxo bat hortik junda balio izen badotze baten materia izosetarako, ni oso posik. Asko ikasi dugu, gehien bat lana taldean egiten. Guk ez genuen hitz asko egiten gure artean proiektu hasi aurretik, eta orain badakigu lana egiten jente desberdinekin, gustu desberdinak dituen jendearekin. Agian klasean gehiago ikusten dugu teorikoa eta proiektuak balio izan digu teorian ikasitakoa praktikan jartzeko.